Santa Ageda goratutzeko lurrian eta zeruan, Euskal Herriko gazte guztiok gabiltza gogoz kantuan. Kristoren izen santuan, bere odola eman zuan. Danontzat ongi nahi bat izango, berazan goiko zeruan. Danontzat ongi nahi bat izango, berazan goiko zeruan. Kintu zatia, ba, txoldezko bateko zera. Ze urtean jaitxo ditzen, ba, kintuak edan urte batek berdinekuak. Hori itxe zanien, gero zoldo jamizete zauen, urrengoko urtien, degetatzen nien nahi de, danak. Kintadak ez destie betiko kontua, izatez kontu nahiko barrisa da. Zoldeuzka derriko eskua sortu zan eskerostik. Nik uste, Santa Ageda itxura hau izen bez arrau izango dara, eta ez beti santu, ez alde batetik santu lotuta, eta ez da soldauzkari lotuta. Baina litzekena da, gaztarotik heldu arora pasetako garaixen sortutako rito edo ekintza ekimen bat. Akordatzen naz, etxera etortzen zienien kantuen, bueno, niretzak orduen oso ondo kantetan zauien, ez, etortzen zien, ba, bueno, nizan baserri baten bizi nintzen, ba, ematen gero gutzen dut zauen etxo isuak, edo arrautzak, edo guena, ez. Ja, orduan, emun, baina emun horlako banastakara, zeak, txorixuek eta emun baserrixetan da, eh? Arrautzak eta, da azkenien zehar esientzia eta bihelketa ziren, sobra duenak eta. Ah, bai, orduan ondo emurtu jakoen. Orduan ondo emurtu jakien, bai, bai. Bihotza zemute egon, bihotza gein, orduko handrak. Bueno, etxien, gurein etxakunak eta bazarri txeukien da barrautzak, ero etxien hauen gauzi eta dirue bai, eh? Bai, txea, bai. Dirue bai emurtu hauen, batzuetan. Baina gizein nama, arrautzak eta txoizua. Botietan, botak erdago eta, emute honien, hango bazarriko zehai, gizonari, amako mihai, ugeuen eta rau batein, hasi emute dutzen. Da, neska gazte bat bauen etxien, ondo kantetatzen, eh? Obeto, igarri zen, igarri zen. Baserri danatan kantetan zen, baldin eta urtien bertan hildakoren bat ez baser. Hori da. Lehenengo esatu zen, kantago errezau. Eta errezau itxeuen, kantago esauen itxeuen. Hildako bauen etxien, errezau. Baserri, batzuk txekodun, goiko partia, marina aldea eta zaimutza aldera zera, eta beste jo, apotza aldera eta bendiola eta bi partetan errepertitzen, bi kuadrilla. Batik, dana batzeko, tempo asko biezan. Guk hemen gertukuenak izan ziren auzuetara, bai, oinez moiru dutzen, goxean goizkuntan gutzen, eta oinez moiru dutzen. Bakortan az, Bolibarra dutza oinez fangitzen, Apotza dutza baitxa, eta egunan bukaeran, azkenean eskoitan bezazpi elizate die, bizita bitxuzunak. Egun baten itxeko, eta igualen ez dakiz emat izango ziren, baina guk unekin txan, zen bizengo ditzen. Goi, ogota piku. Azten zara partiruten da ditxatzua egertan egunia. Hortan akordatzen az, egunan bukaeran kotxeak hartu behar zen gitzuela urreinen da zen auzotera egitea, badiz marinera akordatzen az, kotxien fangitzela. Eta beste matu sarimutzera behun ziren kotxien. Sarimutzera nio goinez fan bie gozu eguna, bie oso, kasi. Hortan, lehen nik ez dakiz lehenko zari, baina kuri zozkuen egun egunak. Orduan ez dagoen automeliek, eh? Bizikleta bezaben da. Bizikleta dide. Jo, eh? Automa, oinio infaten dien moruen, jo, kotxietan, bueno. Etxan lehrue botatia.
Coño, bajo y saca, fulano ta fulano, cuadrilla en joyac, zapate guiño, chorro chene, a chorros pene, lo que vean le guen. O regaña ni botate nada, mi estalda te veste bateketa, con tal señamos guen. Baina, te beres, beres txafrero ekortara kozien, anunzitako, barrimetan gara, bagoia, eta goxien goiz mobiruten gara, eta, ba, bueno, ze, ondion behola da, ba, goxeko, tal, izazpitzarritan, sortzietan, santa eda bezpean, santa eda unian txafrero, eta, koño, kento mutilek, neska mutilek, bagoiaz. Hori da, nun dinora da bitzen anunzitako, ez? Hori, baina, ez da, hori izaten da, goizien, gero, atzaldin ja izaten da, kontos batoz eta eskapa baitxezen. Bezpera fate ziren baserrietara eta gero bertan egun nien, ibiltze ziren kalien, da fate ziren ba, tailerretara eta jentiek urtuta guen nien lanetik. Zantaga bezperan baserrietan, da gero zantaga honin kalien. Kale barrenetik hasi, enda gora. Enda asko zala pezetan bazan, bizate itxe ziren. Batzu behetik hasi, eta beste batzu goitxik. Da, apurka, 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 ba, dana batu. Lehenengo, kalien arte zen, alkatien etxe eta parrokoen etxe, lehenengo, lehenengo, kanteta zen. Hor, hor pitalien behota ditzen, hor beha. Hor, genealien geuken mota ditzen, ebiloke hemen biherrien geuken mota ditzen, kamel matuk eratu eta egute ditzen da. Fabriketa, no surtetzen nahuen, hor duen txe. Ba, dendatan iguelen bat dutzen, ba, botellan bat iguele, o, patxarra ero, lau txe eusak. Kalia batu, enda, anakaba hu itxe ziren, eh? Besperan, da egun baten, santageran, batzen. Ni neu, santage da mutila izatea tokau baino lehen, hiru kintada lehen hau, azineten santage da mutilei, gu da, dantzataldeko eginez, dantzaketa erakusten. Claro, egon zan momentu bat, dantza taldea bebai, ez egoela eskoitzan, orduan beraiek, kintuak zirenak, ba ez egitela dantza egiten, arazoakin zebiltzaten, ez zuten inortopatzen erakusteko, eta beraiei, eta bueno, zato, bueno, hasiko zara, eta bueno, basi nintzen, eta hor nau, laguntzen pizkatxo bat. Zakizua, gero jada banakua, gero jada aurrezkua, desafizua berriz, jotak eta gero ja joan egiten dira, plazatea. Aurrezku utxezan dantzan ditxeuen, bik utxeuen, ondoak dixenak, hobetoak dixenak dantzan, eta zer dana, pa, banda banako, salto batzu bota handa zer, eta hola bitxe. Aurrezkua atara, tezanien, neska bat, han pareja bat topetan zauen, emakume bat, bueno, zehu, ero hau, ero zehu, geenat, aurrezku atara, banan-banan, laukotxak, enda zu arekin afaitxira imiteuta zehuru. Apartezaren jogunak, ez tegiz ez. Da, beste batzuk, kuadrilean danendako neskak, kuadrilean danendako. Beak elikiu eta Eurek elegiu eta ekarte etzunak, dantzan aurrien, dantzan eitzitzunak aurrezkuekin gero jatera afaitxera. Eta zu eskinean, eta beste bat atara, eta joleen, baia, baia, baia pena. Apur bat izaten zan, haber, ataratzen gaituzten edo zer, nik uste dut, betik esatzen du, oi ez, baina gero gustora hartzen zen, ez, eba zeinekien, bazu baino bi urte nagusi zau ez zienak edo holan, boiaziko zirela ataratzen, eta holan, eta gauza guztoku esan, osea, apur bat egiten zenuen holan ez ez moduan, baina gero oso pozik, ez? Dezietan urteteko, baina lehenakoen atzera txego ben, eh? Egiten dana, balen dana mutila zen, zokan zaudenak, eta oin ja, tartekatuta daude. Oin itxen dagoen, ez eta alkarrekin itxen dagoen. Baina gure eporan butile bakarrik egitzen.
plazioten da gainezka, jentes gainezka. Etxekoak, por supuesto, baina aurreko kinta datakuak, esarra, gazte, kriston jente pilo egoten da, ikusti erren, Santa Eda, neskantiak zelan etxen da bien. Zelan etxen da bien. Da, bako, epaiketa moduko. Epaiketa popularra, eta jentiak, komenta biten duzko, aurtengua, bai, ez dakik zeinen zenia, ez dakik zeinen alabia, horrez bai fundamentu, bestigan, arabako gutza. Ten zinua da, ez da, normalian ez gari zuten jentia dantzan dakiguna, ikesten duzu hortarako dantza itxen. Emuten dago, espektakulua plazan, espektakulua hutsa dala, pan, pen, pon, dantza eta se acabó. Baina horri begira urtiek daroienak ikusten dago, pertsonaren, pertsona bakotxaren, izaeriaren zatitxo bat, ze dantzan zela itxen den, zela presentetan den norbera, emuten, ba, buelta batzukin, salto batzukin, baina bada ikusten da pertsonin karakterra eta guk urtero ikusten ditugu kintada honetan benetako liderra, hau da, lider eskutua, hau bestea, hau kontzejala izango da, hau alkate, jolasten dugu hortara, eta egizi izan da, eta asmetan da. Baserritxara jutzen da, baserritxar jantzitxa, eta bestela geroiak intzu jantzitxa alpargatakin, eta baina baserritxetara alpargatakin ere zein dara fan, alpargatak ez dutzu dagoan, eta fanbio bezustakin oraino oinez, baserritxar jantzitxa bestela. Baina gau, kalia, ja frakazio izegin, arkontazio izegin, eta txapel gorrezean, digerriko gorrezean. Eta, ba, aparatape, zuzen. Gero pañelo bat, kolorinezku ga, ez da etzo, la rosak eta orduan gomoko gorrezeak esazen danak. Pañelo dotorek egite dituen, harrebi nahero. Orduan, diuri bizauen, barrezeak erosteko, da zarripez, eta zelabaitxeko frakak topo nun baitzen, eta ipin itxak, jantzitxak ide. Oparotasunaren gizartien bizi gara, eta kinto bakotxak, dantzari bakotxak dauko, hiru alkondara, bi fraka, lau gerriko, bi txapel, azte osu jantzitxe biltzen dira beti txuri, ogu baino garbisegoa die, o trampa da, baina trampa da. Gure, eta gero, da modak emutu da betik izan daula, ez. Oin ikusten ditugu esate baterako, bertan egunien danak jertze gorrixekin, gure gara izin jertze gorrexeak, existitzen ziren ipe. Oin ez diefaten, baina lehen ziren mesetara be. Mesetara. Bai. Aurtean ez diefan da igez besturot ez zila fan, baina txartu itxen dago hortan. Bani milauke, hautsora bada? Mola gilu zen ditzen. Eta Santagedaren harirako mesain gurutan, mesa laguntza ez gu libre gimbuzen egon hortan, da kintxuik itxeo gian. Osa, kintxuek ez bakarri mesetara fan behizik eta monagilio lana kintxuek itxeo bian. Nik esan duke lehen gaztiok bizigeuela injarra ondisa baz edo interesa ondisa baz Santa Edako jira horren dana. Bai, oitura hori nahi dute jarraitu, baina horre da, beraiei ekartzen dieten gauza honakin. Eta ondo kanteta goien, oinez, oin ja. Behenkatua izan dedila etxonetako jentea, pobre eta humilda bilen entza badute borondatea, Santa Martiri maitea dago errukiz betea, berak alkantzatu godirula osasuna tabakea. Ba, guekin egin izan, Jose Tranquil izan. Tranquilista entzun dago zuen, Jose Aramburuzabala, Tranquil, areka hau tezkun nola kanta. Andra mondongo, ikestun asko emungo, ikimundako limur norekin etxo nago asko erango. Ez pare guen emuten. Claro, hor daz kopla batzuk, eta emuten da kopla horrek kantu biherra dela, derrigorrezkoa, de katon. Hau itxen badozu, hau esposu kantetan, ez dago kanturik. Eta ez da beti hola izan, gure etxien aitzak, zaten da, eurak ite zituela koplak, ez oin kantetan dien koplak, gainera guk ezautu dugu, oin kantetan dien koplak indituen pertsonien hartaz ez da, ez die beti da nikua. Ez, hori da. Diek gauza barrixa, ba azken nengo irurogei urtetakoa, baina zer di irurogei urte, zer ez? Atila dako zulua, nike bai errezelua, orte kate zulotek ikusten dan lukainkailera mojua. Nik uste dute eskoitzan, Santa Edako abestiak dituela 16 estrofa edo.
ez dira normalean abesten direna, baizik eta herriko herritar batek egindakoak, frankilek egindakoak. Eta horrek egin zituzten, egin zituen, ba, bueno, ez dakit oin zentzu, bueno, ez dakit, urte pila bat. Eta horren, ba, bueno, hasi behar ginela ikasten. Baina, klaro, danak ez du izetan da, zedo da futbolien jolasten daue, orduan ez aukien denborarik. Bueno, pues ya, aukera du genituen hiru estrofa. Eta, klaro, berainetako hori abestearena, total, tontoke izaba da. Osea, nahi dute, oitura jarra, osea, hau jarraitu, baina, baina, bueno, kantetik, ba, total, zer, eta nik uste dut oso importantea dela. Betetezan, zer iso, kantatze kontua, hausoik hausoi bilitzakuen, baserrik, baserrik, eta gero kalien, etxez, etxez, hori, betetezan, da, in etxezan, gaur egun, neurri handi baten bintzat, galdu dana. Azkenen gortietan modan jarri da, herriko sarreretako, bi sarrera duko herri txikionek, sarreretako rotondetan jarri, da, txapela pasa, eskanta, erretxik kanpo da hori. Da. Eta herri zen kalien ez da antzematen. Ez da egoten ambiente ondirik. Hori rotondatara fatia etxaton da pentsetan. Ez dokezetan gelditxuan kotxiak eta fan etxietara, eta lehenko outxuria jarraitxu. Jarraitxu. Santageda jaia da bezpera eta eguna. Osea, bestea ez da ezer. Baina ja gero hau eta gauza doia luzatzen. Osea, ja ez dira bi egun. Ja dira lau egun, segun nola jausten dan. Eta gainera aurreko gunean zapatuen egiten badie kintadan eguna. Zalbetik esan dugu, atarak kintada bezala, baina ez kinto bezala jantzita, ba ez kinto bezala. Talperri da, urte osatu, hau mesedez, hau horrela ez, baina ez daue kasurik ere egiten. Oin azte guztia. Oin azte guztia. Oin azte guztia hartzen daue. Orduen ez. Gure gara izan, ez daik, enoi eskola azte betien, ja, eta ahi. Firme, ar. Batzuk eskola, beste batzuk. Eta beste batzuk, bueno, lanien, fabrikan. Supuesto, fabrikan permisoik eskaketik hortarako burutik pasau. Ba, hiru egun eta batat gomek abarrez. Oiturak mantentzea ondo dago, baina horre bai suposatu behar du modu on batean. Osea, ez, bai nahi dugu, jokintoak, jo, dantza egitea, baina horre bai berarekin dakar, ez dakit, ez. Ez dakit, ez daude idatzitza arau batzuk, baina nik uste mantendu egin behar direnak ere, hau modu on batean jarraitzeko. Orduan ezagun erutu ezkaik. Ez, orduan ezagun ezkaik, eh? Ez. Mutilak eurak haitxe hona faixe, euren zeretik eta ez, oin ezkak. Lehen hau ez, ez da, Mari Carmen, ez. Baina gero ez dakit urten baten, beha igual detzek isen inok ez trikitisa ijotzen, espandero ijotzen hau zer, orduan edadeko neskei eskatu jakuen, ba, basek isielako. Ez dakit, enabil ez dakit, oza, ze urtetan, eh? Eta hortik aurrera bai hasi zen eskatu urteten, baina eskian. Eta gube eskian, ja ez da dudau behitzen danok urteten duzuenik. Edadeko danok urteten die eskian. Da, nobedadia izan zen, plazan, hasieran mutila bakarrek agertzen denean plazan, ba, mutilen artean gengo zela elitani, eta hoxe izan zen urte hartan nobedadia. Guri tokau jaku neko recuerdue ni bentzate oso momentu handixe moduen, ez? Oso benetan garai hartarako nik uste dut benetan sala harritu iniziatiko. Bai. Eta ez soldo asko jate seinalako espada, ez da ja Santageda mutila izan eta gero ja pertsona nauzitza zen. Bai. Heldutasun puntua da. Gutu ja pasado oso muga hori pasado oso. Bai. Eta ja beste maila baten jolasten duzu, ja, beste liga baten zabitz. Eta claro. San kriston arduri esan, san ilusinue, san egun batzutan, hiru egunetan, ba, protagonista absoluto. Absoluto. Ilusinu bat, ez da hitzu, ilusinu bat. Ba, egun bat oso politxa. Agurta eskerrak ematen diet, Santa Agedaz batian, urte ontsio bat izan dezaten, osasun parke honian. Gure saria hartu deguta, orain baguaz pakian, adiozikan ez deguta, agurrikusi hartian.